Egunon berriro Plentziko Jaialai pelotalekutik, Euskal Herriko herriarteko pelota txapelketako finala jokatzen. 10 erdiak aldera hasi dira Lizarra eta Zaratamo. Lehendabiziko puntua Nafarrek eskuratu dute eta bigarren partidua berehala hasiko dira jokatzen. Azkoitiaren kontra joan den ostiralean jokatu zuten itzulerakoa Zaratamokoek eta behar bada horixe da aipagarriena, 22-1 emaitza irabazi zutela kategoria honetan, juveniletan, eta Andreu bezalako pelotari batek, tanto bakarra egin zuela, kepa harrituta gelditu ginen emaitza jakindakoan, baina esplikazioa badauka, ez? Bai, esplikazioa badauka, hain zuzen be, Urrutikoetxeak asko jokatu zuela, eta Urrutikoetxeak atzera jokatzen dauenez batez be, Andreu beti be ezinean ibili izan aurreko kuadrotatik pelota hartu ezinik, eta Unanue egin alak egin bezan arren, ezin izan ben Urrutikoetxea eta Gogenoaren kontra esertxo egin. Nik uste gehiagizko emaitza zala, baina emaitza horrek posible egin dau Zaratamarrak hemen bertan izatea, ostantzean inondik inora etzirelako ona etorriko, kadetetan galdu inebilako eta tantuak beharrezko ebizelako tantu aldea. Nabarmenena, alik eta nabarmenena beharrezko ebilako, onaino heltzeko jakinda nagusi mailan partidua galtzea tokatuko jakela alan izan zen, eta 6 tantugatik, eta eskerrak, Mikel Urrutikoetxeak alako egun zoriontzua izatea, Zaratamoarentzat. Bestela hemen gaurkoan Zaratamo egon beharrean Azkoitiko pelotariak ikusiko gendu zen. Favorito bereiek dira, partida irabazteko Zaratamokoak, baina Lizarrako ordezkariek egin hitz egin dugu partida hasi aurretik eta jokatu egin beharko dutela. Bereiek esperantza badukete gauzak ondo ateratzkero, irabazteko aukeraren bat izateko, badakite oso zaila dela, baina gutxienez lanak emateko itxaropenez etorri dira. Bai, hori, Nafar pelotaria badakigu danean asko jokatzen da bela, eta ona final honetara llegatu baldin badira, eta Nafarroan be txapeldun geratu baldin badira, ze oso gaiti da, dana dela gaur egun juvenil mailan esan genke, Andreu berarekin batera, Mikel Urrutikoetxea bera izango dela aurrelari onena ez baldin bada, batez ere jo egiten dago asko, bai eskerda, bai eskuma, eta kantxan oso zuhurra da. Eta gero atzean, esan behar da, Mikel Urrutikoetxeak ez daukala edozein, Gogenolape pelotan bai eskerda, bai eskuma asko egiten dagoelako. Maestresalas eta Nubla nik esango nuke, langileak direla, oso langileak, eta lanak emon aldetuzela, baina beti be, nik uste, injerrak gehiago egingo dagoela hemen, partidu honetan, eta Zaratamoarrek partidua aurre atarako dabela. Eta gero, danok itxaroten dugun kadetako partidu hori ikusteko preste hongo garela, horre erabakiko baita final hau, baina beti be, kontu izan behar, Zaratamoarrek partidu irabazi behar dutela lehenengo esperantzak hor mantentzeko, ez? Jendea atzeden hartzera atera da hemen pelotalekutik kanpo, izan ere bero dago Plentziko Jaialain. Ateak zabalek utzi dituzte haizea barrura sardedin, baina hemen bi partiden tartetxo hori aprobetxateko asmoz atera dira kalera. Giro polita, lehendabiziko partiduan Zaratamoarrak xixamarre ondo dira, bakin bai baitzekiten aukera handirik ez daukatela irabazteko, eta bigarren honetan ere pronostikoa betezkero, sinpartak azkenekoan aterako dira, hirugarren neurketak erabaki baitezake aurtengo Euskal Herrikoa nola joango den. Horretarako jakina pronostikoa bete egin beharko dute hemen bizkaitarrek. Jende aurreko aurkezpena orain txegin dute bi bikoteek. Gora ezagun nortzu izango diren pelotariak. Gerriko Gorriz, Pablo Maestresalas eta Alejandro Nubla. Eta Gerriko Urdinez, Mikel Urrutikoetxea eta Julen Gogenola.
Bizkaitarrei egokitu zaie estroneko sakea egitea, eta hortxe ari dira pelotak aukeratzen. Bien bitartean, Janizen aginduetara Lizarrakoak. Bian nahi dira Janiztarrak, eta Oskar eta bestea Jorge, biak ere pelotan ibilitakoak. Eta hortxe Adolfo Agirre, Zaratamako entrenatzaile eta ordezkaria. Bai, eta partidu honetan esan, gorriak, hau da Lizarrako ordezkariak, duda izan dutela, gaur goizeko 10 erdiak inguru arte, ezekien edo Nubla edo Lanak jokatu, Maestresalekin batera, eta azken uneko erabakia izan da Nubla jartzea. Uste dut, jakingo ebiela, Zaratamok ze pelotari aurkeztuko bezan, eta hori aurretiaz be erabakitekarriko ebiela uste neban ni neu behintzet, baina duda eukien. Goizeko 10 aldera, ondinon zeinik jokatuko eban. Eta igual, bueno, pelotaren artean ikusiko ebien bata bestea baino lasaixiago ero dagoela, eta horregaitik hartuko ebien erabaki hori, baina azkenean, Lanak jokatu bar badaube aurre finaletan, final honetan Maestresalearekin batera Nubla jartzea erabaki dabe, eta ikusiko dugu euren apostu horrek zelan urtetzen duten. Aztera da partidua. Urrutiko etxeak ekingo dio. Ez du sakea atzetik jasoterik izan. Lizartarren atzelariak eta lehen da bizikoa sakez egin du Urrutiko etxeak. Bai, Mikelek bestela be asko moto duzu, baina saketik min egiten dau. Sake hau ez da izan sake ona, erdi-erdira joan jakolako, naizte indarrez joan. Eta indarrez erantzun dena izan duzu baite be Nublak eta nabarmen ies egin duzu pelota horrek. Eta barriro be, Mikelek beste sake bat egiteko aukera. Oraingoan asko gehiago gurutzatu du. Aso Nublak. Urrutiko etxeak, Gojenala, ies egin dio pelotak eta kanpora joan. Bana. Bai, beste utz bat, bardin esango nuke, bat asakerrestuan izan badabe Nublarena, oraingoan ies egindakoa era bardinean, Zaratamoko Gojenolari. Biek be apur bat urduritasuna somatu leikie, badakizilako batak, partidu hau irabazizkero, erabakita geratzen dalako finala, eta besteak derrigor. Finalean oraindik zerbait jokatzeko aukiteko, partidu hau irabazi bar dabela, ez? Dana ala, hasieran bakarri gagoz, nik uste dut bi AP jokuan sartuko dirala, eta partidu txukuna ikusi aldogula, beti be apur bat, markatu bar dauena, partiduko jokoa markatu bar dauena, Mikel Urrutiko etxea dala kontuan izan da. Pelota aldatu egin dute Nafarrek, eta Maestresalasek teletekin ateratzen dion sakeari. Pabloren sakea arribaldera sartu eta luze ondo gurtzatuta. Gojenolak ezkerrez erantzun, Maestresalasek atzera. Gojenola. Ondo Nubla. Urrutiko etxeari jokoan ez sartzea izango da euren asmoa. Eta aurrelaria zein atzelaria gogor ari dira pelota atzeratzen. Nubla. Gojenola. Bote haundi xamarra egin dio Lizarrako atzelariari, eta gero eskuetatik ies egin. Bai, zuzan duzu moduan, azken finean, euren naize, baina Maestresalasena, baina Nublarena, Urrutiko etxea jokoan sartu ezeikia izango da, baina bengoan ikusi dugu Gojenolak ondo erantzun dutzola, eta gero berak apur bat pelota eukin dagoenean ondo jo dutzo, eta pelotari ibili arazin dutzo, ondorixoz Nublari paparrea sartu xako,
eta tantua Saratamoarentzat eta barriro agintzen hasteko aukera Mikel Urrutikoetxearentzat. Oso sake gaiztoa, ez du jasotzerik izan Nublak, 3-1. Halan da, sakea oso luzea eta Esker Horma jotakoan bera egin dauen sakea oso gatsa da, hor eskumuturre itzela izan behar da frontezian pelota jartzeko. Nublak ezin izan dau eta 3-1. Nik uste apurka Saratamo aldea hartzen joango dela, batez be Urrutikoetxeak aurrean aldea markatu beharko dagoelako eta Gogenola nik uste atzean ondo eusten jarraituko dauelako. Oso ondo erantzun du orain Ezkerrez Nublak. Mikel Urrutikoetxea. Asko baztertu zaio pelota ez ustean Nublari. 4-1, tanto laburrak doaz. Bai, horre aukerako pelotaka joteko eukan Mikel Urrutikoetxeak, ez dau behar bestean gozatu, nik esango nuke ez dauela gozatu, baina berarentzat sorterako Esker Horman itxatzeiako pelota Nublari, eta ezin zen dau frontezian jarri, eta tantu neko harinak bigarren partidu honetako hasieran mintzat. Saratamoko aurrelariaren sakea. Horrengoan erdira. Hortzitik ez du eramaterik izan Nublak. 5-1. 5-3 sakez egin ditu Mikel Urrutikoetxeak. 3 sake lortu dauz, baina esango nuke bat izatala sake gogorra, besteak erdi-erdikoak izan dira. Eroateko sakeak, baina Nublak ez dau erantzuterik izan eta momentuz gauzak errez doazela esango nuke Bizkaitarrentzat. Urrutikoetxea. Aire sartuko da Maestre Salas, baina alferrik. Zeo zerren gura dabe, baina erabaki honak ez da bizartzen. Maestre Salasek horbe azpitik hartu du pelota hartzekotan. Samurra izango eban apurra pausu pare bat aurrera egin eta bolea sartzen, beti be eustea errazago egin dalako pelota hori, baina sotamanora beti dira pelota gatxak saketi datosena, batez be indartu datoselako. Sei eta bat, hau sakea da. Hau eraman ordea Nublak, Urrutikoetxeak Ezkerrez atzeratu. Beste aukera bat izango du aurrean Saratamokoak. Jaso Maestre Salasek. Nubla. Gogenola. Util atxaratzua dirudi, Julen Gogenolak. Eta Esker eskuin pelotan ondo egiten dakiena. Ez da punta-puntakoa ez da izango, baina punta-puntako horrei ez du esagunetan baten baino gehiagotan jarriko dutze, eta barriro beste tantu bat, 7. Saratamoarentzat, Maestre Salasek deukon guztiarekin jo dutzo, apur bat Mikel Urrutikoetxea ebitatu guran edo, baina goiko txapati desentez gora botado pelotaka hori, eta aldea gero eta nabarmenagoa Saratamoarentzat. Mikelen sakea, Esker Horma jota atera eginda. Hor da Urrutikoetxea, atzera indartsu. Gero eta gertuago frontiseti, baina erori egin zaio. Pelota samurra izan dago, ez da normala Mikel Urrutikoetxeak olako pelotak utze egitea. Mostera joan da, baina mosteko posturan ez. Azpitik jo deutzolako pelota horri, eta eskuan ondo eutzi ez dagoenez, txabapera nabarmen Juantxako Mikeli, eta bigarren tantua Lizarrako bikoak lortu dauena, eta barriro beste pelota bat aukeratu nahi dabe. Ia euren jokurako hobea topatzen daben, baina gaurkoan ipentzau gauzak batekin zein besteakin nahiko gaz daukezela.
Bi eta zazpi, pelota berriarekin. Sakea egiteko eskatu dio Gojenolak Urrutiko Etxeari. Mundik norako. Ezaugarriak dituen jakite aldera. Maestre Salas eta Nubla. Bizarrako bikotea. Bizkaitarrak favoritoak ez du hartu nahian. Pelota pizkat biziagoa moten dau. Hoxe gurako dabe apur bat sakeakin tantoa gintzen hasi eta Mikel alde batera izteko, baina pelota biziago baldin bada hemen mesede gehien Mikel Urrutiko Etxea berari ingo dutxela uste dut. Eta Gojenolape apur bat asentatu eskero kolpez besteak baino gehiago dalakoan nago eta naizta, beste duz bat lortu egin dagoan. Kontrakantxera bidali du pelota Julen Gojenolak. Oparik trukatzen ari dira, opariak. Bai alde batetik, zein bestetik. Egindako tanto gutxi ikusi ditugu juvenilen final honetan. Pablo Maestre Solasen sakea. Pasako marratzuen aparte, baina kanpora joan zaio ezkerrez erantzuna Gojenolari. Lau eta zazpi. Urduri dabil Gojenola. Eta zergaitia ez dakit, zazpita bat aurretik jarritia eta holan parau beharrik ez deuko. Dana dala, bi utzen nabarmen eitu ontxe jarraizen, sake hori bere eskerrakin eramateko azalako, eta partiduan barriro sartzeko zorian dagoz Lizarrakoak. Sake luzea oso berriro, Maestre Salasek, aso Gojenolak. Julen Gojenola. Nubla. Aukera Mikel Urrutiko Etxearentzat. Atzera. Eta zazpitordian ipini du. Eutxin Nublak. Gojenola. Maestre Salasek atzeratu. Inork ez du arriskatu nahi, denak pelota gogorrari dira jotzen. Ezkerrez Gojenola. Maestre Salas. Oso atzera etorrita. Ezkerrez ari da Julen Gojenola. Gainarteko tantorik luzena dugu. Bi atzelariak emoten dabe apur bat asentatu dirala. Eta tantu gogorra eta pelotatu egiten dabiz. Hengoan utzegin dagoena barriro Julen. Eta holako utzegiteak urduritxasuna areagotu inaldeutzo Gojenolari eta Mikel sartu ezinik. Sartu danetan apur bat bestek baino abiadura gehiago emondutzo pelotakadari Urrutiko Etxeak. Baina Nublak ondo erantzun dau eta goraka doazenak hemen Lizarrakoak. Ikusten Mikelek apur bat animatu inbar dagoela Julen, lasaitasuna emongo dutxolako. Eta barriro be euren bidea ekiteko. Bost eta zazpi. Bi tantora urbildu zaizkie Nafarrak. Gojenolak ez du pelota hori jaso, txapada bidali du.
6 eta 7, gero eta urduriago Julen Gofenola, eta gero eta animatuago, gero eta sendoago Lizarrakoak, neurketa orekatzeko bidean ikusten baitute. Bai, tantu bakarra faltatxake bardintzeko, eta horrek azken finean partiduan sartu dauz ez, 7 eta 1 aurretik joan dira, 5 tantu errezkan lortu da bez, eta geixinak esango benke, Julenen utzak izan direla urdu itasun horregatik ez. Aber, asentatzen dan, eta behintzet utz gitxiko partidu ikusten dugun, eta tantu gehiago lortzen da esan bai batak eta bai besteek. Ondo erantzun du orain. Urrutikoetxea. Itzi mandio pelotari. Eskatu Nublak eta berriro Urrutikoetxea. Mandio, galanta. Hortzitatik, ondo Nubla. Ezkerrez jarri da orain, ez eskubiz ezkenean Urrutikoetxea. Ondo zabaldu. Maestre Salasek bildu zabaletik. Urrutikoetxea, berak hartu nahi du erantzukizuna, baina oraingoz ondo erantzun diote Lizarrakoek. Ba, ikusten da Mikelek beste ritmo bat esartzen duzala tantuari eta partiduari, baina hori da, Nafarrek Mikelen 3 pelota horrei erantzuten badutze, barriro Gojenolaren tokatzen dira lanak, eta momentura arte, urduritxosuna dela eta Gojenolak egiten dauela ut azkenean, ez? Baina Mikelek jokuan sartzeko joera dauko normalean beti, atzerago etorri jabe badakilako kolpea badeukola, eta hori beharko dau Saratamok apur bat partidu euren aldera eroateko. Alejandro Nubla, eta aurrean utzi dio Urrutikoetxeari, ezkerrez behar bezala jotzen ez du asmatu, Maestro Salasek atzera. Boleaz Urrutikoetxea. Eta berriro ere. Hogeita 12 pelotaka jo dituzte. Oso erraz izan dira lehen da biziko tantoak, oso pelotakada gutxikoak, baina gero eta lan gehiago ematen ari dira gorriak. Orain dudako pelota baten zioz. Protestan ikusi dugu jendea, erdi utxe egindako bolea, gero txapara dira diru Maestro Salasek eta tantoa Bizkaitarrentzat. Falta eskatu dute, ezker formako txapa pelotak joztu delakoan, zaratarik ez du atera, gaina hortxe zen mugamugan. Bai, etzeban asko falta, nik uste balekoa izan dela, baina Saratamoko jarraitzaile batzuk protesta egin dabe, ez askok eta ondorioz esango benke ez dela falta izen, pelota hori, ero ematen da bera bintzat ez dela faltarik izen, hor bolea erdi utze egindakoa Mikelek, balekoa izan da, eta Maestre Salasek intentzen osoz dejada egin dau, eta beraren kalterako batxapa jo dau, ostantzean, Mikel Urrutikoetxeak badeuko hanka bizirik, eta igual aiegatzeko aukeran begongo zan, baina seguru Mikelek arnaz hartu dauela pelota horrek txapa jo dauenean. Ez dakit Michel Casado gure realizadorea dudako pelotari eskaintzeko moduan izango den, pelotariak eserita daude, azken bizpairu tantoak luzeak izan baitira, esertzera etorri dira pelotariak, eta peloteak luzatzen dituzten bitartean, orduan eta esperantzak gehiago izango dituzte Lizarrakoek juvenilen partiduarekin. Bai, eta esparliko partez, barriro den Mikel Urrutikoetxea doa sakera, hor daukogu. Eta beharrezala ikusten ez. Eta zalantza horrekin gelditu beharko dugu, hemen galdezka ditugu inguruko pelotazale gehientsuenak, baina ezin ezertxo ere argitu. Sake luzea, ondo jaso du Nublak, atzera Urrutikoetxeak. Dejada Zabalera. Txartu eman dute epaileak. Bai, holtzan eman du botea. Ondo botatako dejada zan, baina lehen Maestre Salasik gertatu jako moduan berak txapa jo dau, Mikelek
Kontrakantxako holtzara bota dau, biak dejada ona ziren, baina biak falta, eta barriro bezakea Nafarrentzat. Nafarraren gainean jodu pelotak, 7 eta 8, neurketa berkintzeko aukerak horriek. Gaileki gurutzatu du sakea Maestre Salasek, baina ez dio erantzun ona eman. Gojenolak, atzera Maestre Salasek. Eutsi Julenek. Nubla. Gojenolak aurrean utzi, Maestre Salas. Einu egin eta pelota utzi aurrelariak Nublari. Maestre Salas. Alejandro Nubla. Mikel Urrutikoetxeak utzi eta Gojenolak ez du ezkerra sartzerik izan. Tortina, Urduri ikusten ari gara aspaldiko tantoetan Gojenola. Eta itxaropentsu, gero eta itxaropentsuago Lizarrakoak gutxienez lana emango dietela ikusten ari baitira. Bai, lana ematen da biz, Gojenola 7 eta 1 aurreratu badira be Zaratamarrak. Urduri dabil, berak egin ditu 2 huts nabarmen, eta gero atantu askotan lan txukun egin dagoan arren, azkenen gutza berak egin dau beti, eta horrek beti eragina duko, ez? Badaki partido irabazi barra daukela, Zaratamokoek txapelaren bide horretan ondinon esperantzak eukiteko, eta horrek berari kalterako eragina egiten dut, ez? Kalterako, eta ikusin behar, sartzen den jokuan, eta behintzat berea erakusten dagoan. Urrutikoetxea, oso aurrean harrapatu du pelota, airez eraman beharko ondo boleaz Nubla, berriro Urrutikoetxea, horrek asaio luzeak egin behar izan ditu Lizarrakoen atzelariak. Urrutikoetxea, oraingoan pelota ondo jetxi du, ez du eraman Nublak, 9 eta 8, nire jakinduri guztia, atera beharra dauka Urrutikoetxeak. Bai, hor bi pelotakada oso indartzu jo dauz, aurreko kuadroetatik. Bata hemen beratzi kuadrotik erantzun behar izan dau Nublak, 10 izango zen normalean. Eta gero, apur bat lekuz kanpo egoala kontuan izan da atzelaria eta aurrelariari pasatu guran. Eskuin zeharra luze eta horra Nubla llegatu dan arren, ja nahiko nekatuta eta pelota gatxa eukan, eskerrez eraman beharreko hori ezin izan da beroan, eta barriro be aurretik Zaratamarrak. Urrutikoetxea, ez du behar bezala bideratu sakea, erantzuna oso txarra izan da, 10 eta 8. Okerren behar bada hortantxe ari da Nubla sakeak eramaten errazenak utxe egiten gainera. Bai, hoxe esatera joan naiz, ez? 6 tantu lortu ez dagoeneko Mikel Urrutikoetxeak saketik, baina gaurkoan gitxien egiten da bilena hoxe da, ez? Sake bat edo beste atara dau horra, baina 3 sake bintzat gogoan daukazenak oso errezak, kantxa erdikoak utxe egin dauz Nublak, eta horrexek mantentzen dauz Zaratamarrak aurretik, ostantzean nahiko maila txukuna emoten da biltzalako Nafarrak, eta beste kantu bat saketik. Horrengoan pasaiagoa zan, hor eskerrez hartu behar izan da, oso goian, bestela esker horma joten itxi beharreko ebalako eta oso atzetik hartu beharko ebalako sake hori, baina ezin eta barriro be, 3 tantuko aldetxoa Bizkaitarren zatia Gojenola lasaitzeko balio dauan. Azkenekoa sakea zen, oso goian sartu du bai, ezkerra Alejandro Nublak, ez du eramaterik izan, 7 lortu ditu sakez, Zurreta Bizkaiak, hau ere sakea izango da. Hau ere sakea da, ondo oso. Pelota hori eraman, Urrutikoetxeak zabalera ezkerrez, eta ez du Maestre Salasek jaso. 12 eta 8, aurrekoak baina asko zailagoa zen azkeneko sake, eta horri erantzun ona eman dio Nublak. Bai, itzelesko sake eroan dagoela esan genke, ez, Nublak. Dana dala gero kantxa erdian eta oso aurrean itxi dau pelota. Mikel Eskubiz barik eskerrez jarri da,
Eta ez dau behar bestean ondo jo pelota, baina ganera etorrizako Maestre Salasi eta honek ezin izen daue behar moduan pelota hori bideratu, zabalea joan jako eta 12garrena Zaratamoko bikoarentzat. Lasaitu dira purbako urdinak, azkeneko 4-8 partziala ikusita. Eta sakearekin mina handia egiten ari direla. Kontuan hartuta, 13-8, azkeneko ere sakez, 8garrena. Bai, lartxo dira, saketik batez be, hoxe. Asko sakatzen ez da bilalako, txukun dabil, baina ez da bil asko sakatzen eta Nubla ostantzean partidu oso ona egiten da bilen arren, sakean zulo nabarmen erakutsi da orain artean. Urrutiko etxea, 13-8, bostantoko zuloa zabaldu dute berriro markagailuan. Zaratamokoek, eutsi sakeari Nublak. Maestre Salas, ezkera idez, bikain Mikel, urrutiko etxea, 14-8. Arriskatu egin du hor, eta kanto eman dio. Bai, ondo sartu da, apur bat beherako posturan, baina hilero bizi jodau pelotaka da hori. Esan behar da Mikelek, aireko jokua landu behar dagoela, horretan dabil gainera, eta lantzen dagoenean dekon kolpearekin, pelotari osoago izango da, seguru, baina erakutsi dago ingoan be, landu beharra baduko be, egiten badakiela, eta tantu oso polita lortu dago oraingoan. Aurreneko aldiz, sartu da Airez errematera, polea pare bat uste dut eman dituela, baina ezker Airez tantoa egiteko asmoz estraineko errematea zuen, eta bai ondo baliatu. Hor da Urrutiko etxea, ezkerrez pelota ondo zabalduz. Gora, bai, gora jantzaio, Nublari. Orain behera etorri da Nubla. Hor zazpita batekotik sortzinakora bitartean oso ondo ibili da. Puntuan izan behar da, aldi horretan sakerik erresta ez dauela erantzun behar izan. Eta orain sakeak erantzun behar izan dauzenetan apur bat bera izango da igual urduri xamar jarri dana sake errezak utzegin dauzelako. Eta gero Mikel oin jokuan sartuta dago bere sakearekin. Eta barriro be, zazpita batekotik sortzina egin ostean 15 eta 8 parau dira aurretik eta emoten dau favorito basiran, favoritotasun hori erakusten dabiltzala oraingoan, ez? Alejandro Nublak pelota noiz itzuliko zain da hemen Mikel Urrutiko etxea. Orain arteko alderik handiena, oraintxe lortu dute bizkaitarrek. Mikelen sakea. Nublak, kanpora. Ematera joan da. Aurrean pelota ez entregatzera, baina kontrakantxera joan zaio. Barriro beste sake bat, eroateko sakea. Eta bederatzi izan sake larregi dira. Urrutiko etxearen sake harti erdira. Nublak jaso. Hor da Lizarrako atzelaria. Boleaz Mikel, ez du asmatu, Maestre Salas. Honek ere erdi utz eginez, ia tantoa lortu du. Maestre Salasek orain atzera. Lanako jeldunarentzat. Etzen pelota xamurra, baina ondo sartu du ezkerra. Atzera Nublak. Gogenola. Ondo Nubla. Gogenola. Maestre Salas, atzelariari laguntzera. Julen Gogenola.
Urrutiko etxeak atzera. Horrengoa ezker hormarekin nahastuta. Mikel. Bere toketik atera du Maestre Salas, baina ez dio erraztasunik eman. Lizarrako aurrelariak. Aukera orain, Nafarrek. Maestre Salas. Ezkera idez, ez da ondo sartu orain aurrelaria. Urrutiko etxea. Maestre Salas. Antxoarekin ahal izan duen egin du, baina erantzun hona eman dio gero. Urrutiko etxeak, atzera, tanto orain Urdinak ari dira menderatzen. Aukerakoa Mikelentzat. Nubla. Atzera korrik etorri behar izan du. Ondo jaso du. Maestre Salas, Urrutiko etxea, zein baino zein gehiago aurreko kuadroetan. Pelota gaiztoa zen hori, ondo jaso du Nublak. Urrutiko etxearen dejada. Iritsi Nubla, baina txapapera jantzaio. Tanto ederrena behar bada gaurko bigarren partidu honetan. Bai, duda barik ez. Danepe pelotan txukun egin dabe. Mikelek agindu dau tantu gehienan zehar, dana dala Nubla eta Maestre Salas txukun. Gogenola bera be politu ibilida tantu honetan. Ez da gutxik egin nahiko lotuta ikusten dut, ez da besoa behar dan bestean soltatzen, berak badaki horre paino pelotaka da gogorragoak joten, baina nahiko lotuta ikusten doan arren, tantu txukuna jokatu dau, eta atzenean asmatu indutzuan Nublak Mikel izelan dejada ingo eban txokoan, abiatu da, baina ezin izen da heldu, eta 17. lortu dabe Mikel Urrutikoetxea eta Julen Gogenolak, orain arteko alderik nabarmenena eta tanturik onenean. Eseritan lau pelotariak. Merezitako atsedena, 59 pelotakadako tantoa jokatu berri baitute. Ordu erdiko iraupena du oraingoz partiduak. Eta hortxe dituzue. Hortina berdintzea lortu dute Maestre Salasek eta Nublak. Baina gero alde indiete markagailuan Urrutikoetxeak eta Gogenolak. Saletxek hemen bakotxa bere lan egiten dabiela, ez? Lehenengo partiduan nagusiak favorito ziran Lizarrakoak eta irabazi egin dabe, eta hemen emoten dauenagatik, bintzat gauzak asko aldrebesten espadira, Saratanboko bikoa favorito izango da nagusi, eta gero kadete mailako finalean, ikusiko dugu, nork eroaten dagoan aurtengo Euskal Herriko herri arteko hau etxerantz. Zutitu dira pelotariak, berriro kantxan dira. Eta sakea ateratzeko prest. Mikel Urrutikoetxea. Ezkerrez arro utzi du pelota txokoan, atzera Maestre Salasek. Gogenola gutx, 9:17, aspaldiko partez. Herriek sake euren baitan izango dute. Bai, hor Mikelek luze nahi izan dau, erdi dejada, erdi mosten hasi da txokoan pelota. Aukerako itxi dutzo Nafarra aurrelariari, honek atzera bota. Eta naiz da Gogenola dukon eskerrarekin hori pelota eroateko aukeran egon beharko eban. Baina izan dau erantzun eta beratzi garna alde nabarmena duki gorriek. Baina kontu izan beharko dabe Urdinek, Saratanboko pelotariek lehenbe alde izan da benagatik bardinketa etorri dalako. Hirugarren aldiz pelota aldatu egin dute Lizarrakoek. Hemendik aurrerakoa errez da jakiten zer izango den asmoen aldetik. Urrutikoetxea dagoela bere tokian eta joku guztia atzera Gogenoloari pilatu. Lehen emaitza ona eman die bolaratxo batean eta orain horixe egiten saiatuko dira berriro.
Berreunda bederatzi pelotakada jo dituzte orain arte. Sakean Pablo Maestre Salas. Barruan da Gojenolaren erantzuna. Ezkarrez ez du eramaterik izan, 10 eta 17. Bai, barriro be, eskerrez egin dago hori, bueno, eskerroma berta eukan eta esango denke, pelota gatz lez hartu aldala eta utz parkagarria, parkatzekoa izan liteke hori. Baina, zazpitantutako aldea, lehenbe bardintzea lortu dabe eta seguru Zaratamoko pelota saleak ez dago zala lasai bintzat. 11. tantoren bila Lizarrako bikotea. Maestre Salas. Pelota bajuxiago dirudi, Kepa. Bai, apur bat bajuxiago moten dau. Baina pelota danape antzekoa dira. Beti apur bat biziago bat emoten dau Mikel Urtikotxa jokoan sartzen danean, ez? Bestela, beste hirurek kolpez pelotari bardintzua dira eta pelotak eurape nik uste jokatzeko pelota dirala, baina beti be jotzaietako bat, jokatzaile bat dagoenean kantxan, hori nabaritu hilen da eta pelota honekin be Mikel Urtikotxa joten duzanean seguruenik beste bizitasun bat atarako dago. Ez diote horretarako aukerarik eman nahi Lizarrakoek. Pelota guztiak atzera bidaltzen ari baitira, bai Maestre Salas eta bai Nubla aukera duten bakoitzean. Eraman Gojenolak sakea, Maestre Salasek atzera. Lotuta eta urduri jokatzen ari da Julen. Ere oiko maila eman gabe. Maestre Salas. Eta pelotara jartzen. Pelotakada danak apur bat desegoki joten dauz eta azkenean horrek eragiten dutza utze egitea, ez? Dana ordu itasunaren erruz. Nubla, honek ere atzera jakina. Bai, aurreko kuadrotan honek ez dabe zer gura gaurkoan. Puntuan izan da Mikel Urtikotxa daukela aurrean eta gainera atzeko kuadroetan be Gojenola dabilela apur bat urduri eta eskasamar, ez? Urtikotxea, orain lortu du. Bade bat pelotakada jotzea eta bera hasi da agintzen. Gora, kendu nahiez, gora botatu Alejandro Nublak. 18. arna sartuko zuten, alzaitasun apur bat emango ziren tantoak Zaratamokoei. Bai, hori da. Kendu izan gura dau, gura izan dau Nublak eta larregi arrotu da pelota, indartzu epondutzo gainera eta Mikel Urtikotxa jotako eskuinka da. Tanto egitekoa ez pasan be, ez dautzolako horrelako bizitasun ikaragarririk emon. Nublaren Mikel ebitatze horrek, Mikel alde batera izte horrek tanto eman dutze eta oine aber sakerrezkoa zelan moldatzen dan. Oso sake luzea eta gaiztoa zen, 19 eta 11. 10. tantua saketik eta hortxe deukoz arazo gehienak Nublak. Bestela ostantzean esan liteke partidu txukuna indauela, baina 10 sake lartxo dira. Final bateko partidu bat bintzat irabaztea nahi baldin bada. Hiru falta zaizkie urdinei. Finaleko lehen dabiziko puntua eskuratzeko. Horretan saiatuko dira. Urtikotxea eta Gojenola. Balekoa zen pelota, nahiz eta ezker paretatik gora jo behartzuela ematen zuen. Urtikotxea.
Ezkerrez orain Mikel. Maestre Salasek utz. Bai, oso urruti izan. Mikel atzeko kuadrotara etorri da apurra Gogenolari laguntzera. Hor aukerako pelota itxi dutzo Maestre Salasi, baina isi 3 kuadroan zan. Eta oso urruti maila honetako pelotari zentzat. Eta ondorioz eskuan gainera ez dugu ondo sartu utz nabarmena eta 2 tantutara duke Zaratamoarrek banakoa. Nublak eraman ezkerrez. Urrutiko Etxeak behera bota du. 12-20. Bai, bardin, lehenengo partiduan Moranen gaitik esan dugun moduan, eskerrez gurutzatu nahi izan dau, baina kuadroek engainatu da bela esango benke, oso atzera egoan eta behar baino beherago bideratu pelota hori, eta nabarmen txapapera, 20 eta 12, 8 tantuko aldea, eta barriro ikusin behar, ia Gogenolak ondo erantzuten daban, edo Urduritasunaren poderizioz beste utz batzuk egin, eta barriro partiduan sartzen dabien Lizarrako bikoa. Nola nahi, 2 tanto besterik itezki falta Zaratamokoei. 10 egin beharko lituzkete Lizarrakoek irabazteko eta orain zaila dirudi ez usteko agertatzea. Sakea Maestre Salasek, ondo jaso du Gogenolak. Julen, eta baztarte egingo zaio Nublari. Urrutiko Etxea. Nubla. Ez du jaso, 21 eta 12. Bai, gatsa zan, 22koari behuelta motea, 21 eta 12koari are gehiago. Eta oinbe, naizta pelotaka da oso luzea ez izan, Mikel Urrutiko Etxearen pelotaka hori 7 kuadroan. Hemengo frontoionetako 6 kuadro horretan itxatzi eginda ezker horman, eta gainera oso bera Juantxako Nublari, eta ezin izan daue frontizean jarri, 21 eta 12, eta tantu bakarrera Zaratamokoek garaipena, eta ikusentzule danek geratzen den partidua emozioz ikusteko aukera. Alde darra izaten da, herriarteko txapelketetan, lehen dabiziko 2 partiduetan, dena erabakita gelditzen denean. Gaur ez da horrelakori gertatuko. Azken tantoa urdinek egiten baldin badute behin ipein. Hirugarrena irabazten duenak, irabaziko baitu. Aurtengo. Aurtengo herriartekoa. Galbak. Urrutiko Etxeari azken sakea egitera doanean. Jaso Alejandro Nublak. Maestre Salas. Aurrean jokaldi egiteko moduko pelota harrapatuko du. Zabaletik ondo erantzun dio Urrutiko Etxeak. Utzi Mikelek. Ileni Zabalera jantzaio pelota eta horrekin bukatu da neurketa. Ez du Maestre Salasek behar bezala jasotzerik izan. Eta orain bai, orain pronostikoak goiti behera bete direla esan genezake. Eta lehen aipatutakoa, azkenekoak erabakiko du. Bai, azkeneko tantua, Gogenolak utz eginez lortu dagoela esan genke, ies egin dutza pelota Juleneri, eta Maestre Salasek harin joan dela pelota konton izan da ez dau piltzerik izen, eta ondorioz Bizkaitarrak nagusi, eta oin, kadete mailakoak erabakiko dau Euskal Herriko herriarteko hau, baina ia zer diotzun Mikel Urrutiko Etxeak, nik uste partidu honetako protagonista nagusia. Mentxe da bai, Mikel, zorionak. Eskerrik asko. Zortzina egin duzuenean, behar bada ez du eta larri ere izango zineten, ez? Bai, lehenengotan Urduria zigara biok, eta gero tanteoan apurtxu bat joan gara eta irabaztea lortuko.
Urduri batzure atzelaria ez, Julen? Bai, egia esan oso urduri egon da hasieratik, dutxetan ere oso urduri ikusi dugu, eta partidu osoan zehar oso urduri egon da, eta ba ez du partidu ona egin, baina ni ustez, ba, urduri ez zegoen, ba, partidu errazago izango litzateke. Bueno, sakeak hautsi du iaia partidu ez, 10 uste dut lortu dituzula. Bai, egia esan saketik tanto asko lortu ditut, gero airez eta ez naiz oso ondo ibili, baina irabaztea lortu dugu eta hori da garrantzitsuena. Airez uste dut lanean ari zarela ez, hori hobetzeko. Bai, gauza hori hobetu egin behar dut eta horretan saiatzen gara eta egunen baten zer izatea heltzen garen. Bueno, danak honi begira, azkeneko partidu honi begira, pentsatzen dut itxaropena izango duzuela zuek, haiek ere bai, zer gertatu ote daiteke? Aipatu duzu, lehen urduri ikusi duzula zure laguna aldageletan, pentsa, hauek gazteagoak dira, hauek behar bada urdurieko bat baino gehiago. Bai, Elezkanok esan du oso urduri dagoela eta partidu parekatua izango da, baina ez dakit beren ibiltzen denak horrek irabaziko du. Eskerrik asko, Mikel. Zai. Argi eta garbi hitz egin du Mikel Urrutiko etxeak, Kepa, Elezkano ere urduri baldin badago, bestena ez dakigu, baina behar bada bakarren batek galdezeke olako partidua hauen adina eta erantzukizuna kontuan hartuta. Bai, Mikelek esan dago moduan, aldageletan hoxe esan dago Ander Lezkanok, ez, urduri dagola, badaki, herri guztia, berari itxaroten dagoala, ero beren partidura itxaroten dagoala, eta Ander Lezkano bera urduri badago, partidu honetara oituta dagoen pelota izan da, bere laguna otxoa be ez da lasai egongo, baina ikusin behar, jokatu inbar dabe, eta Nafarra pestira guztiz lasai egongo. Bueno, behar bada datuak eta hortxe ikusiko ditugu lehen da bizi, azken partiduan buru belarri sartu aurretik, amarsak egin ditu Urrutiko etxeak, 2 Maestre Salasek, Tejada Santo bat Bizkaitarrak, Airez beste bat, Txapagainan moztutan 2, atzean bat, erasoan 2 galdu ditu Maestre Salasek, 3 Urrutiko etxeak, guztira 2 tanto egin ditu Lizarrako aurrelariak, 4 galdu, 15 egin ditu Mikelek eta 3 galdu, eta atzelarien datuak hortxe, Santo bat egin du Nublak, 3 galdu, eta Kogenolak 6 pelota galdu ditu. Bigarren partida bukatu, 3. zain gaunde, hartu irten bat Jurretako estudioetan eta berehala itzuliko gara Flentziako Jaialai pelotalekutik.